Arratsalde guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Eta hain jaun da, arratsalde on berriro ere. Euskalgaien Institutuaren aldetik, eta hau egia hutsa da, plazer bat da enkontru hau gertatu darin lagundu ahal izana. Aitzakiak batzuetan arrazoi bihur daitezke. Eta guk ere horrela hartu dugu Goenkaleren amaiera. Aitzakia bat, telebistarako euskaraz idaztea zer den eta honek zer dakarren elkarrekin pentsatu eta eztabaidatzen. Pogolikum ere hala izan omen zen Goenkalerentzat. Aurrekari bat, aukera bat. Azken batean arrazoi bihurtutako aitzakia bat. Eta hor da matza, 51 urte lurrik hartu gabe egan. Kembraik eta euskara. Pogolikum eta Goenkale. Kembri eta Euskal Herria. Uste baino gehiago gurutzatzen diren matazak. Uste baino lotuagoak. Uste baino hurbilagoak. Uste baino hurbilagotik hitz egiten diotenak elkarri. Haien berdintasun eta ezberdintasunetatik. 3 hizlari ekarri ditugu gurean gaurkoa. Baina laugarren bat ere entzungai izango duzuen, hala nahi duzuen, laugarrena atzean dago. Pogolikum telesaiaren aldetik, Gareth Evans dugu alboan. Eta arekin batera, Goenkaleren idazle, aritu diren Pedro Fuentes eta Txiriku, Jose Luis Aranguren. Euskaratik ingelesera eta ingelesetik euskararako interprete lanetan Maria Kolera izango duzuen. Eta entzungailuak janzten badituzuen. Kroeso eta ongi torri, Gareth, Jesus, Pedro, Txiliku eta Maria. Eskerrik asko eta bihor gaur ekarriko diguzuen agatik. Zuen agaitza. Okay. Nahi zu kastia? Zu hasiko zara? I can start the mask. Okay. Lasai egan, euskaraz hasiko naiz. Arratsalde on denoi. Lehengote behin, nirea txabi nire esker konbide terakatik. Gogo handiz nator Pedrok eta Txilikuk esateko daukena entzutera. Eta baita geroko eztabaidan parte hartzera ere. Asko posten naiz gaur hemen egoteaz, benetan. Euskal Herriak leku berezia du nire bihotzean. Eta nire bizitzaren zati garrantzitsua da, inoiz hemen bizi izan ez naizanaren. Zergatik, lehen aldiz etorri nintzenean, duela 25 urte, epifania moduko zerbait izan zen. Abidura eta emozio hutsezko zerbait izan zen. Heldu arruan, lehen aldiz, anaia edo arreba bat duzula jakitearen antzekoa. Ezin nuen sinesti ikusten eta entzuten nuena. Guk bezala, zuek ere euria zen neukaten. Euria eta euria. Grafiti politikoak ere. Pasaia berdeak. Antzeko soinurik ez duen hizkuntza bat. Baita errugbi zelaiak ere. Baina guk ez bezala legebiltzara zenuten eta bazirudien transformazio sinestezin baten atarian zeundetela. Noski, gerora kontura naiz egindako irudi hori ez zara osoa. Euskal gizartearen berezko dinamismoak galarazten zidan ikustia. Euskal Herria hasieran uste nuena baino
complexu eta contra esan coragoa zela. Baina honek, ez zuen nire maitasuna gutxitu. Alderantziz. Aregiago, Galesen izaera complexu eta kontra esankor bera hobeto ulertzen lagundu zidan. Beraz, nire izaldi labur honekin Galesi, haren hizkuntzari, historiari, komunikabide eta publikumi buruz zerbait berria ikastiaz gain nahiko nuke zuen herriarekiko ulermen ezberdin bat maitasun berri bat piztea. Ados, orain ingelesera egingo dut, beraz itzulpena entzun nahi baduze, jarri entzun gari bat, orain. Okay. First of all, just to make sure, can everybody hear the translation? If anybody can't understand the word I'm saying, put your hand up. Okay. Good. Well, as I mentioned, when I first came to the Basque Country, I had a bit of a shock because I didn't really know anything about it. And forgive me if this is not the case, but I will presume that you know as little about Wales as I did about the Basque Country when I first came. So first of all, before talking about the series, Poblacum, I want to spend a couple of minutes giving you an idea of what Wales is and what the Welsh language is, and why both still exist, in fact, after over 700 years of direct rule from a much larger and not always very nice neighbour. Okay, so the first thing to say is that Wales, in terms of size, demographics and linguistic situation, is almost identical to the Basque Country. The size is 21,000 square kilometres, which is almost the same. The population is about 3 million, and some 20% of the people still speak the native language, which gives the figure at roughly 600,000 plus. It's extremely hilly, it's very green, we're surrounded on 3 sides by the sea, and as I mentioned, we have a very long border with our much larger neighbour, England. So, what is Wales? Who are we? I'm reminded of an occasion when I went to university in England, when a very well-educated friend of mine asked me precisely this. He said, so, who are you? The inference being that Britain was obviously populated by the English, and we had somehow landed from the moon at some point. Well, what I told him was, we didn't come from anywhere, we've always been here. And I think you can relate to that. Basically, the people who now inhabit Wales first came 10,000 years ago after the last ice age, and we've been there ever since. So, if you were to go back 2,500 years ago, you'd see that the area now called as Wales would be inhabited by 4 tribes. These tribes were were 4 of 30 that lived throughout Britain. They spoke a language called Brittonic. It was a Celtic language. Brittonic was the only Celtic language, in fact, to survive direct Roman rule. After the Romans left, if we jump forward 1,000 years, after the Romans left, they obviously had left their mark on the society and on the language. The Brittonic language borrowed a lot of words and grammar from Latin. The people were also Christian. And like the new invaders from the east, the Germanic speaking tribes who were later to become the English. So at the very beginning, the Welsh were the British, there was no difference. What happened? Well, basically, about 1,500 years ago, these invaders, the Germanic tribes, managed to spread eastward, westward and northward,
and to conquer at least half of the island, which meant that the native British began to think of themselves as not as British but as compatriots. That is to say, they shared for the first time a common culture and language apart from the others, namely the English. A little later, the Anglo-Saxons succeeded in splitting off the Britons who lived in the north of the island from Wales and the south. So, in effect, Wales was created by the English before England ever existed. So, the present border of Wales goes back to something like the 7th century. It's, I think, one of the oldest countries in Europe. If we move forward 500 years, so this is the 10th century, obviously they've now been living confined to this space for about 500 years. They developed their own codified legal system in Latin and in the native language, but faced a much more serious threat from the east when the Normans came. The Normans conquered England and eventually conquered Wales. It took them 200 years and 650 castles to do it, but they did it. So, how come are we still here after all that? Well, if I was to read the events of the last millennium, you would be thinking that, because they're not exactly very successful. Our last native ruler was killed in the 13th century. We had a very unsuccessful war of independence in the early 15th. We were incorporated into the English realm in the 16th century. And Wales effectively was legislated out of existence by an Act of Parliament in 1746. Despite all of this, and despite in 1979 having the chance to vote for a form of devolution, which we rejected, 1999 saw the inauguration of the National Assembly for Wales. So Wales at last had its own legislature 700 years later. Why? I want to touch on 4 reasons very quickly. First of all, I think the survival of the language. Up until the middle of the 19th century, to be Welsh was to speak Welsh. Welsh was still spoken by 90% of the population. And it's remarkable, I think, in historical terms, to think how recent that is, that even at the turn of the last century, so 1890 to 1900, Wales was still the majority language. Welsh was still the majority language of Wales. And that the language had grown from a historic norm of 300,000 to 1 million. Secondly, religion. After being incorporated into the English realm in the 16th century, Wales very quickly became a Protestant country. And one of the tenets of Protestantism, of course, was to give the service in the vernacular, that is, not in Latin, but in the language of the country. And the language of the country then was Welsh. Therefore, together with the fact that the Bible was translated in its entirety in 1588, which is quite early, that meant that Welsh was given a status, although it was had no legal. It wasn't legally secured. It did have a status. Another thing to say is that this church split later on, and nonconformism, which is basically that instead of the king or the queen being the head of the church, you self-organise, and basically it's between you and God. Nonconformism became the majority religion in Wales, which also helped to create a cohesive society apart from its larger neighbour England. Third, the Industrial Revolution.
Now, this may surprise you. You might think, well, yes, but Industrial Revolution brought surely a lot of migration and weakened the language. Well, it did eventually. But at the beginning, in fact, what it did was enable the Welsh to stay put. Because we must remember that millions, and I mean millions, of Irish had to leave Ireland to the USA because conditions were so poor and there was famine. Similarly, hundreds of thousands of Gaelic-speaking Scots left Scotland. But what the Industrial Revolution gave Wales was a means for the Welsh to stay in their own country, to move around. Obviously that meant that a large Welsh-speaking working class grew, hence the language grew from 300,000 to 1 million. And it was actually only in the very last decades of the 19th century where the linguistic shift from Welsh to English started, because up until that time the immigrants were, because Welsh was so widely spoken, the immigrants actually learned Welsh and not the other way around. And fourthly, we can say that the reason would be the pan-European growth of nationalism in the mid-19th century. Wales saw itself as a modern, viable nation, albeit always in a British context, in the context of the British Empire. And although it didn't have a parliament, it was at this time that things like the University of Wales and later the National Library of Wales and the National Museum of Wales were founded. There were also calls for home rule, which means that each country in the UK rules itself, so Wales, Scotland, England. But that didn't happen primarily because of the Irish troubles and also because of World War I. So the Welsh then sought to use British institutions in their national interest, and perhaps the most British of them all is the BBC. The BBC has, the BBC has very important role in the formation of modern Wales. So, a country stripped of its legal system, with no legislature of its own, its language afforded no legal status, with only a small number of national institutions, culture and sport became a means to project national consciousness. The Welsh realised very quickly the dangers, but also the potential of the new technology, which was radio. So the BBC, then called the British Broadcasting Company, was founded in 1922. The first Welsh broadcast was as early as 1923. In 1937, Wales got its own wavelength. In 1945, its own home service with broadcasts in Welsh and English. And the two languages cohabited in a very uneasy relationship, it must be said, until they were split in 1979 into two separate stations, one in English and one in Welsh. So there were two national stations for Wales, one in English and one in Welsh, from 1979 onwards. With TV, a similar story. First transmitter in Wales was in 1952. 10 years later, private and independent TV channels were operating, again, in both languages. But as, to paraphrase George Orwell, all languages are equal, but some are more equal than others, which meant that the Welsh programmes were always very late at night when everybody else had gone to bed. So finally, in the beginning of the 1980s, there was a chance for a Welsh language channel. This came about because of the advent of a fourth channel in the UK. Up until then, there had been two channels in the BBC, one private channel, and now there was talk of creating a new fourth channel. Its remit was to be very creative, to show new programmes, and the Welsh saw a chance there to have finally
their own TV station in Welsh. And this was exactly what happened after huge pressure from Welsh civil society, and despite the fact actually that the Conservative government of the time, headed by Margaret Thatcher no less, broke the promise and said it wouldn't happen in one of Margaret Thatcher's few U-turns, after huge protests and a threat of a hunger strike by the spiritual leader of the Welsh National Movement, led to the fourth channel in Wales being set up, and it started broadcasting in 1982. Of course, a lot of people said it won't last. A lot of people said, how on earth can you create a channel through the medium of Welsh? It's absurd. But we are still here, although there are future challenges which I will allude to later. Okay, so how did Pobl come about? I think it's important to reflect on the importance of the BBC in broadcasting, because although Pobl started broadcasting in 1974, in a sense, it is a child of the 60s. And what I mean by that is that the 1960s in Wales saw the emergence, for the first time I think, of a self-conscious Welsh consciousness. So a self-conscious Welsh-speaking Welsh. Self-conscious in the sense that they made an effort to speak it, they made an effort to say the language, and they made an effort to ensure that other people spoke it too. So the 60s, after a very famous radio talk in 1962 called The Fate of the Language, there was an explosion of culture and counterculture even, institutions in Welsh. Welsh pop music, record labels, Welsh-speaking cooperatives, Welsh language equivalents of British institutions, voluntary preschool care in Welsh, nursery schools movement. There were designated Welsh medium schools, like Ecostolas, but it's incredible now to think that when Pobl started in 1974, there were only three. There were three in the 60s. It doubled to 6 by the time Pobl started, and today there are 3 in Cardiff alone, being fed by 16 Welsh medium primary schools. So this explosion, this cultural explosion, was obviously also felt and encouraged at the BBC. The drama and light entertainment department. We were very lucky in a sense to have real broadcasting pioneers working at the time, such as the late Meredydd Evans, and in drama, the late John Hevin. They realised that in order to compete, you had to create Welsh language programmes, but not just Welsh language programmes, but Welsh language programmes of real quality. So they decided, with the limited means at their disposal, that they should create a soap. What is a soap? In the British context, a soap is a long-running drama series, not to be confused with American soaps or perhaps a South American telenovela. It's a long-running drama series that deals with very serious issues and themes. They decided to create a soap in a place where rural Wales met industrial Wales. They decided, therefore, to create in the series itself a kind of dynamism and to create a microcosm of Welsh life. The name of the series, Pobl Cwm,
Pobl is people, Cwm means valley, so it means people of the valley. This resonates greatly in Wales because, like you, we have a tremendous sense of place. And because there are many hills and valleys, there are many rivers, there are many valleys, and we all feel attached to a cwm, a valley or another. It was first broadcast in 1974. First broadcast once a week, and for 35 episodes. Once the Welsh Language Force Channel came to being, it was then broadcast 5 times a week, every year. That means 260 episodes per year, non-stop, since 1982. How is it done? Well, I'll give you a very quick idea. We have 30 writers, 90 production staff, and around 40 actors, of whom 28 are from the core cast. We start with the big picture. The 30 writers meet once or twice a year, and we discuss the main stories we'd like to see for that coming year. After that, we are broken up into teams, and 1, 2, or 3 writers meet, and we break these stories down into a length of 2 months, so 40 episodes. Once that's done, then for those 40 episodes equals 8 weeks, the other writers come on board and discuss the ideas. After that, we then go off as individual authors and write the week. Writing the week means, first of all, we have to decide on how to split the story into episodes, and after that, we write a scene-by-scene treatment. So we don't start with the dialogue, we start with the content. That is then discussed, not only for content, but also for logistical reasons, because as you can imagine, you can't just put people anywhere. There are very strict rules about how many scenes can be produced a day, and therefore the production staff need to keep a very tight rein on the actual content as well. After that, we write the episodes. We get about a month to write 5 episodes. The first draft, that's handed in. Then we do the second draft, that's handed in. And then if we're lucky, we stop, but mostly we have to do another draft. So the whole process from beginning to the end of the writing process takes around 4 or 5 months. And the whole process from the writing to being on screen takes about 8 or 9 months. I think I've run out of time, have I? Yeah. Okay. I do have more to say, but perhaps I can say it later. Okay, Scaricastro. Bagia erosago mendik, ezta? Bueno, etxean gaude eta erosago zetutuko nahi zen mendik, bale? Eta hau agian ez dut behar denetz. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko gardi etortzeagatik. Oso interesgarria izan da iretza berari entzutia. Batez ere nola egiten duten lan, ze gurekin konparatuta gu askoz gutxiago gaude. Eta orain esango dizut nola egiten dugun guk lan. Baina, bueno, ni Goenkale hasi izanean, nien ningon hor, nik badaraga eta 16 urte Goenkale lan egiten, eta ni hasi nintzanean, gitxi gora bera,
1000. Kapituloan geunden, eta oin bukatzea dagoela Goenkale 3500 kapitulo egin ditugu. Gutxi gora bera, hori da kopurua. Baina beno, nik kontatuko dut, nik entzun dudana, eta nola hasi izan Goenkale gutxi gora bera azalduko dut. Eta esan behar da, lehenengo eta behin oso lotura handia daukagula Pobol eta Poblikom seriarekin. Goenkale izan 1984an. Baina urte bete lehenago, ETV-ko zuzendari batzuk joan ziren Galesera, aztertzera nola egiten zan hor telebista eta zer egiten zan hor, eta hori ikusi zuten, bazegoela serie bat, Pobolikum, oso arrakasta handia zeukala hor, eta zergatik ez, holako serie bat egitea hemen Euskal Herrian, ezta? Hori pentsatu zuten eta etorri ziren hona, eta hori izan zutenean, jende guztiak pentsatu zuen, eiroki utza izango zala hori egitea hemen. Bai, eta gainera, ez dakit ze presupuestoa daukazuen hor Galesen, nik ikusi dudanez baino askoz gehiago, baina, erronka bezala, Pausokako ekoiztetzeko zuzendariek baietza zuten eta aurrera joan ziren. Hortik, Pausokako 2 pertsona joan ziren Galesera, ikustera nola egiten zen hor saioa, eta gero hortik etorri zan bai pertsona bat, gidoilari bat, erakusteko nola idazten zen saio bat. Eta hortik, lotura handi honekin, hasi zen Goenkale. Goenkale guztientzako izan da, esan nahi dut, bai gidoilarentzako, bai aktorentzako, izan da eskola bat. Esaterako, nire kasuan, Goenkale hasi zanean nire negoen alde batetik euskera ikasten eta beste aldetik gidoigintza ikasten. Ni euskaldun berria naiz eta orduan parkeman askatzen dizuet zozer akatze bat egiten badut. Eta gidoigintzan bai, hor ikasi dudana, hor ikasi dut, Goenkale egiten, ezta? Ze izan da Goenkale guretzat? Batez ere izan da industria bat sortzea. Ordura arte, hemen egiten zen serie bakar bat, hor hasi zen egiten bi eta bat esate baterako, baina esan dezakegu hor manufaktura bat izan zela, ezta? Baina Goenkale egiterakoan industria bat sortu zen. Nik esan dizuet nola egiten dugun guk lana gidoigile taldean, eta esate baterako. Guk kate industrial bat izan gara oin arte, baina arlo guztietan, eta bai gidoigintzan ere. Garzik esan du, haiek direla 30 gidoigile, gu gara 6. 6 arlo baten, dela seria eta historiak sortzen, eta beste, azkenengo urtean izan zatek bi eta txilikuren laguntzarekin elkarrizketak egiten. Orduan batera izan gara 9. Nola egiten genuen gula? Goenkale beti azten zan irailean emititzen, eta bukatzen zan gitxi gora bera ekainean ero. Baina guk gure gara bukatzen genuen azte santuan ero. Eta azte santuan guk beti azten ginean urrengo denboraldia prestatzen. Guk beti pasatzen genuen hilabete bat, ero bi, guk deitzen diogu Biblia prestatzen. Zer da Biblia? Biblia bat da guretzat, ze historioak, ze trama kontatuko ditugun urte osoan zehar. Batez ere, ze kontatuko da denboraldi baten. Ze kontatu nahi dugun denboraldi baten. Guretzat beti unitatea zen denboraldia. Eta denboraldi bakoitzean kontatzen genuen batez ere historio bat, ezta?
guretzat beti importantea zen familia bat, gertatzen zen familia baten barruan, eta hori izaten zen guretzat beti zentrala, eta hortik ateratzen ziren beste historia batzuk, ezta? Holan hasi zen Goenkale lehenengo urtean, eta, bueno, hori zaitu ginen beti horrela izaten urtero, ezta? Nola hasi zen Goenkale? Goenkale Lasatarren familiaren historia kontatzen hasi zen. Gero gogoratuko dugu nola neukan prestatuta ikusteko lehenengo ez dakite posible izango da ikustea justu nola hasi zen Goenkale. Gogoratzeko guretzat hau da oso baitagarria, ezta? Entzutea gure lehenengo kareta eta gure lehenengo musika, ezta? Hau zen Goenkaleko lehenengo kapitula eta Euskal Herri osoan ziretzat kanta hau dira bakigu, ezta? Eta nola batzua zer sortzen da, entzuten dugunean. Garez hau ziren gure lehenengo aktoreak eta gure lehenengo kareta. Oso kanta eta letra eta badakizu da egia, ezta? First edition. Was this an existing song or was it commissioned? No, especially done for the show. Ez, ditu, bai. Bueno, justo segiatzen zanean, agertzen zen Katxalin zen Jose Mari eta Martinen ama, eta justo lehenengo kapituloan berak hiltzan. Eta herentzia egiterakoan dandara eman zion Jose Mari, eta hor hasi zen anaien arteko lizkar handi bat. Hori zen zutabea, eta bueno, Jose Mariren emaztia Maria Luisa zen, eta bueno, gero hortaz zingo dunik. Baina nik uste dut hain arrabazton handia izan zuen ze gure artean familia oso importantia da. Eta zer gertatzen da familia barruan ere oso importantia da. Eta bastakit hor agertzen ziren pertsonaiak oso ezagunak egiten ziren guretzat. Eta bai, familia guztietan bazegoen Maria Luisa bat. Ez da, hori esaten zen. Eta bueno, demora joan ahala, Lasa familia hori desegiten egin joan zen, ez da? Ze, bueno, historiak gero eta gehiago jorratzen genuen, eta hori, demora joan ahala, desagertu nintzen. Zer gertatu zen hor? Goenkale nolabait drama eta komedia jorratzen zen, eta urte baten konturatu ginen komedia gero eta gehiago bazegoen seriean, eta audientzia bera joan zen. Zergatik gertatu zen hori, guk pentsatzen dugu nola seria egunero egiten zen, hor audientzia lotzeko eta sortzeko interesa komedia ez da ona egunero egititzeko baizik, eta agian aztero egititzeko bai. Baina lotzeko audientzia oso importantia da intriga sortzia, drama puntxu bat, egunero galdera bat eutzea hor, eta bueno, berriro sortu zen beste familia bat. Familia hori beste, bueno, ustute bere abizena zala oineztu gogoratzen agurtzan eta Julia eta agian zurre, eta familia hori irundu zen Goenkalen beste 5 urte, eta gero beste familia bat agertu zen, horri badaria batarrak izan ziren, eta ze zan nahi dut nik honekin?
beti egoten zen gure saioan familia bat oso importantea zana eta ildo nagusia eramaten zuena, ezta? Hori da edukina beti. Baina nola egiten genuen lan gure taldean? Behin Biblia hori eginda, gu hori zatitu egiten genuen eta hor egiten genuen guk eskema bat, eta eskema horretan agertzen zen astero bitxi gora bera sekertatuko zen. Hor, guk egidazten genuen nolako txosten bat, bitxi gora bera gutako batek idazten zuen hori, bitxi gora bera zantzen sekertatuko zen justu aste horretan, eta hor guk biltzen ginen, eta egun baten erabakitzen genuen sekertatuko zen aste horretan. Eta gutako batek hartzen zuen zati bat, eta aste baten idazten duzun segertatuko zen kapitulo baten. Zuk esan duzu lehen, gitxi gora bera bazenukan hilabete bat, kapitulo bat idazteko, eta guk bagenukan aste bete bat. No, a month for 5 episodes. Ah, for 5 episodes. Yeah. Ah, okay. To the script. Gitxi gora bera, orduan ez da inbeste. Nik ulertu dut haiek zutela hilabete bat idazteko kapitulu bat, baina ez, 5 kapitulu. Baina, honekin esan nahi dut oso industri mailan oso kateatuta zegoen, kate bat zalan gure lana, eta behin hau idatzita, guk deitzen diogu honi eskaleta, eta eskaleta horretan jartzen zen sekuentzi zerbatuko zen, elkarrizketak egiten ziren. Eta, txilikula dago horretan, eta berak azalduko du nola egiten ziren elkarrizketak, ezta? Baina, edukien aldetik eta aipatzen zergatik eukidun arrakasta hau goenkale gure gizartean eta gure mailan, nik aipatu nahi dut, guk beti aukeratzen genituen historioak, gizartean importantean zirenak eta herri mailan ez dakite hitz egiten zan horretaz, eta esate baterako guk beti hitz egin dugu, ez dakit, gure serian hitz egin da immigrazioari buruz, adopziari buruz, homosexualitateari buruz, emakumeen egoerari buruz, ez dakite ume lapurtuak agertu dira gure serian bebai, ez dakit. Esate baterako, immigrazioari buruz, oso importantea zen Leonor agertu zanean gure serian, ezta? Maria Luisa lehena aipatu dudan emakume hori, oso emakume indartu da zena, Jose Mariekin ezkonduta zegoen, baina, dibortzatu ziren, eta hor agertu zen bapatean Leonor, eta hori, bastakit, estanda baten modukoa izan zen, bapatean Leonor hori agertu zanean, kubatarra zelako. Eta nik ez dakit zegatik, beti izan da Euskadin ez da ligatzen, eta guk badakigu, entzun da daukagu jende asko joaten dela Kubara ligatzea, eta kubatarra asko etorri direla ona, eta hori bapatean agertzea normaltzat bezala serie baten, eta hori kontatzea, herri mailan gertatzen zena, ikuste dut, bastakit importante izan dela, eta horrezagatik eukidugu olako arrakasta bat, ezta? Hori aipatu izateko, baina esate baterako, gure zarean VIH agertu zen, bebai, batean gure personaje bat ekizun VIH eta guk kontatu genuen historio hori normal, nola bizitzen zuen berak hori, homosexualitateari buruz esate baterako gure seriean, gure komisaria emakumea zena, lesbiana zan eta eskonduta zegoen beste neska batekin eta normaltasun osoz gertatzen zan hori. Baina hori, gizartean gertatzen zana, gure seriean bebai gertatu zan.
eta ez dakit, horre agertzen ziren personajeari bai, esate baterako Txapas eta Mikel, gizartean zeuden gazte normalak ziren, eta bueno, zezango unik, gu saiatu gara beti gizartean gertatzen zana gure zerean isladatzen. Eta Goenkale eta batez ere Arralde izatea gure gizartearen zati bat. Ez dakit, pentsatzen duenik lortu dugula, baina, bueno, ez dakit zegatik be, gu audientzia joan gara galtzen, hor fenomeno bat gertatu da, ETV batekin batera, agian gero hitz egiten dugunean hitz egin aldugu zergatik gero eta gutxiago ikusten da ETV bat. Nik arrazoi batzuk egon aldira hor, baina beste batzuk nik ez ditutu lertzen. Ze, bueno, gero eta gehiago hitz egiten da euskaraz Galian, gero eta gehiago hitz egiten dugu badakigu, baina hor ez dakit aztertu behar da zergatik ez da ikusten, eta horrekin batera, Goenkalek gero eta audientzia gutxiago eduki du. Azkenengo urtean guk saiatu gara beste familia bat sartzen, baina, bueno, ez dugu inolako arrastarik eduki, eta, bueno, hor bukatu da. Bueno, Goenkale bukatzea dago, eta alde positibo bat eduki aldu hori bai, ezta? Beste serie batzuk sortuko direla. Baina, zoritzarrez, oin lehen nera ekin hitz egiten, hor sortu da beste serie bat, Aitaren Etxea, niretzat oso ona dana, baina ez dakigu zergatik ez du eduki arrakasta ere ez. Ni nago beste serie baten oin, Eskamakentzen deitzen dela, urtarriletik aurrera emitituko da. Eta, bueno, ez dakit, zuk beti daukasun grina hori nola aterako dan, baina pentsatzen dugu, agian ez duela arrakasta eukingo ere ez, eta, bueno, ez dakit, ze gertatuko dan, baina hori niretzat penagarri izango da, ETV-ek erabaki hartzen badu fikzioa gehiago ez egitea. Ze gertatzen da, reportaje bat egitea oso merke da. Baina fikzio bat egitea, nahiz eta jende gutxikin egin, oso garestia da. Baina nik uste dut fikzioa behar da, oso beharrezkoa da gure gizartean. Ez dakite hor euskararekin eta hizkuntz gutxituetan oso importantea da fikzio bat ekitzea, ispilu bat da. Zuk ikusten baduzu serie baten normal hitz egiten dan hizkuntza baten gero kalean bebai hori normal ikusiko da. Eta, bueno, hor EITB-ko zuzendariak eta zuzendariak izango dute ez egingo duten. Baina aurrean daukaguna ez da oso tokizun ona. Baina, alan dabe guk egindako lana gustora egin dugu eta nik uste ja Txirikuk esango du nola jorratu dugun euskara gure seriean, ze nola egin dugun, ze hori oso interesantea da. Eskerrik asko. Kaixo, arratzaldeo. Pedro kasatu ditzuet, nola da joan gidoigintza, orduan Biblia berezela munduaren azalpena. Gidoigintzan ere, Biblia da munduaren azalpena. Orduan gure mundua zein da, Goenkale. Goenkalek ez du existitzen. Goenkale da Euskal Herri bat, ez da Euskal Herri bat. Euskal Herri bat da, ez du existitzen. Baina, erakutsi dugu, posible dela. Ze Euskal Herri hortan dena euskaraz da. Eta
hori kalera joan eta ikusten dugu, guk behintzat ez dugula ezagutzen. Orduan, hasieratik garbi dago, garbi zeukaten, honetan hasi zirenak, zer nahi zuten. Orduan, bai, Galesera joan zirenean, eta bai, bueltan etorri zirenean, estrategia bat zeukaten. Eta lehenengo hemen ikusentzunezkoetan oso importantea da estrategia bat edukitzea. Gaur egun, galduta da beltza, ez daukagu estrategiarik, gure hizkuntzak ez dauka estrategiarik, eta gabiltza bestek zer egingo auzo hizkuntzak gaztelaniak gure kasuan. Asko gota ingelesak, baina espainolek zer egiten duten ari begira, eta orduan erabiltzen ditugu audientziak eta trampak, guk ez daukagu ezer, ez gera ezer, eta nola egin dezakegu olako disparaterik. Baina herri guztietan eta Euskal Herrian garbiak igori ikastolak sortu zirenean ere, ez ziren posible. Egunkaria sortu zenean, ez zen posible. Eta telebista sortu zenean ere, ez zen posible. Kontua da, ez zela posible, ez zegoela ez bitarteko teknikorik, ez zegoela jende trebaturik, baina jakina, jendia trebatzeko jarrun egin behar da. Inor, ez da trebatu gabe, trebatu eta jaio. Eta ETB ere, berdin, eta beti begiratzen dugu Espainiara, baina ni bez ikastolako lehenengo belaunaldiko. Horrek esan nahi du aurretik, ez zegoela euskerazko hezkuntzari. Baina ez zegoen telebistari ni umean itzenean, ez espainolik eta ez euskaldunik. Telebistako ziren estatu batetan dura. Orduan, telebizio espainola gure kasu abantaila pixko bat du, baina telebizio espainolako lehenengo atalak ikusi ezkero eta ETB-ko lehenengoak ikusi ezkero igualeko ortopedikoa dira. Gainera, telebizio espainolak ere ez zuen egun osoko emanaldienik egiten. Karta de ajustearekin gogoratuko zarete. Egun erdila baino gehiago, ez zegoen programaziorik. Eta han ere, pailazoak eta horrelakoak ziren. Umeentzako zeak eta informatiboak albistegiak. Orduan, albistegiak kubritu ditzakegu persona bakarrarekin eta kamara geldi batekin da. Eta, horiek egin dira. Orduan, esaten nahi nintzen. Bueltatu gara eta Euskal Herri bat egiten dugu elkar. Euskal Herri bat. Orduan, Euskal Herri hori posible. Hori ikusi zuten, beti dago jende argia eta jende argi horrek ikusi zuten. Bazekien egin behar zela eta orduan egin zuten. Galesera joan zirenak, zehara ju, ez ziren joan Madrilera eta ez ziren joan Londresera. Joan ziren Galesera gure egoeran zegoen herri batera. Orduan, haiek gutxienez konparatzeko hartu zuten igualekoa. Eta joan baziren Lituaniara, bardinen zen eta joan baziren Korraziara ere, baina, eta hortik ja urratz importantela. Orduan, etorri zirenean, hasi ziren pentsatzen hizkuntzak ze garrantzi zuen. Eta, inoiz egin etzen egiten hasi ziren. Baina, nor hasi zen hizkuntzari buruz pentsatzen, idazleak. Hemen, esan behar da, honen burua eta pentsalaria eta Angel Lertxundi handu. Handu egon da, sortu zenetik eta itxi den arte. Itxi diguten arte. Hori ere importantzia. Zer itxi egin digute eta ordezko horik ez dago. Goengalek entzia egin dute
baina kalen pareko zerbait ez dago, edo hoberik ez dago, edo ez hori bakarrik, okerragoa. ETB-ko parella utzik dago. ETB-ek ez du betetzen parella. Albistegia badauzkagu, eta baina fikziorik ez daukagu, kirola badaukagu, pelota ugari daukagu, baina horrek ez du Euskal Herri bat osatzen. Orduan, Goenkalen, nire tokatu zaidan ardura etzen da. Handu egon da urteetan euskara ardura du, eta gero bere liburu batekin film bat egin zutenean. Hartara dedikatu zen, eta ni hor nintzen haren lanak egiten elkarrizketatzaileekin. Orduan, aurreko fase guztian, Pedro esan duen bezala, Biblia. Ondoren egiten zen, mundu esplikatzen duen Biblia. Goenkaleko mundu esplikatzen duen Biblia. Gero, Biblia hori atalka banatu eta eskaleta. Eta orduan, eskaleta da, adibidez, kapitulo baten azalpena izango izateke parrafo. Orduan, parrafo horrekin, ezin da, atala didatzi. Orduan, parrafo hori, inbehar da, garatu. Garatzen da, tratamenduan. Tratamenduak ematen horri, personaien bilera eta bar. Baina hori elkarrizketatu egin behar. Eta hor sortzen dira arazoak. Euskal Herri bat egin behar dugu, orduan hizkuntza nazional bat egin behar dugu. Eta nola egiten da hizkuntza nazional bat? Hemen, elkartu zen taldea, egia da Gipuzkoarrak zirela hilaera. Baina, eduki zuten zea hon bat, ideia hon bat, eta egin zutela izan zen, hartu zuten euskara batua. Euskara batua, euskarri hartzeak zer nahi du. Euskara batua zeukan aditz paradigma eman, aditz taula emana zegoen. Eta deklino bidea ere bat. Orduan, hori errespetatuz, horrekin egin liteke hizkuntza nazional bat. Eta egin liteke hizkuntza nazional bat edozein euskalkitatik. Hemen, gertatu zen, hasieran Gipuzkera zela nagusi, orduan sintaxiak jotzen du Gipuzkera. Baina hori berdin egin liteke Bizkaia eta talde batekin, errespetatuz euskarria, eta orduan aberazten da sintaxia. Eta egin liteke iparraldeko talde batekin, eta gauzak. Urratzezuraz, ideala litzateke, euskalki guztiak nolabait hor nazte. Orduan, euskal mundu hori, eta elkarrizketatu behar zen hori, ematen du elkarrizketak direla beti personaegan, izkerak, kalekuak eta bar. Baina ez elkarrizketetan daude izketa modu asko. Eta dira lagun artekoak, dira ofizialak, izan alkateak, alkate lanean ari denean hitz egin behar du alkate moduan, abokatua dauzkagu, eta epaiketak egin ditu, eta epaiketak formalak dira, eta epaiketak dauka egitura da, eta hori guztia elkarrizketatzen jakiaz. Epailaren lana, abokatuaren lana, akusatuaren lana, alkatearen lana, alkate lanetan ari denean, eta alkatearen lana, talaren lan dagoenean, germanekin. Ze alkateak germanekin iketan egiten du. Baina alkate lanetan ari denean, zuka egiten du. Eta gero, eta hori nola erabakitzen da? Hori erabakitzen da. Garzien dit garete egiten dura, zegu gehiena egon garenak elkarrizketatzen lagun izan. Eta azkeneko urteetan bi lagun eta Platoko zuzentzailea. Ni Platoko zuzentzailea. Orduan, bi lagunek egite zuten astean bi atal.
astolana ikaragarri. Orduan, eta horiek egin behar zuten ahozko hizkuntza. Esan dugun Euskarri hortatik, hizkuntza natural bat, jendeak natural onartuko zuena, egunerokoa baluko zela, kalekoa baliztu zela. Eta hori nola egiten da? Hori oso zara. Hori da, egin liteken gauzik zailena. Eta zergatik? Begira. Hasierako urtetan, bildu ziren idazleak, zein baino zein jobiak, Juan García bat, eta Elespuru bat, eta horrelako mailako jendia zegoen, danak ila guztiak literaturan trebatuak. Horiek guztiek jarri behar izan zuten, ordura arte ikasi zutena desikazte. Eta zer da hori? Esaldi guztiak desarmatu egin behar zituzten. Eta zer da hori? Denok dakigu. Denok ikasi dugu atzea kargarekin idazte, aditza azkena. Ez dakit nork asmatu zuen aditza azkena behar da. Eta hori bizpartea. Ordu, lehenengo lana da, atzea karga kendu, eta importantela horrena esan, eta beste guztiak ondore. Simple oso. Horrelako goza zehar. Gero, fikzioko hizkuntza sekula ez da hizkuntza reala. Fikzioko hizkuntza idatzia da. Orduan, hizkuntza idatzia sekula ez da ahozkoa. Eta hemen helburua zein da ahozko hizkuntza. Eta helburua zein da ahozko hizkuntza. Ahozko hizkuntza bat, ahozkoa ez bada, hilda dago. Orduan, elkarrizketatzailea zein behar du, hildagoa bizi. Eta hor dago, hizkuntza bizirik dago, ahozkoa bizi bat bada. Hori da Goenkale. Goenkale da Euskal Herri bizi bat. Eta ez guk ezautzen ez dugun Euskal Herri bat. Guzti nahiko genukena. Orduan, Goenkalen, mugikorrak euskaraz egiten dut. Txoetako zenbate daukazuen mugikorrak euskaraz. Goenkalen, ordenagailuek euskaraz egiten dute. Goenkalen, ertzainek euskaraz egiten dute. Goenkalen, alkatiek euskaraz egiten dut. Epaileak eta abokatu guztiek euskaraz egiten dut. Kurioso. Eta gero, atzerritar pile bat pasara. Eta denek euskaraz dakite. Nola? Belarriz idatzen. Belarriz idatzen. Orduan, erabiltzen dugu formula elkarrizketatzaileekin belarriz idatzen. Eta oso zaila. Oso zaila. Orduan, da gauzik zailena. Gauzik zailena da mundu honetan gauzak errez egitea. Edozein ofiziotan. Edozein ofiziotan ikusten denean ofiziokoa gauzak errez egiten dituna. Horrek asko da. Horrek asko da. Eta hemen, ematen da munduko gauzik normalena gazte iketa egitea. Eta zaharrak eta gaztiak ika eta zukak eta nastia normal. Eta hori guztia da elkarrizketatzailearen lana. Orduan, horren burua handu da. Handuk jarri zituen idazleak elkarrizketatzen. Eta mundu oso bat euskeraz adierazten. Egunkariak zean euskeraz daude. Goenkale hasi zenean, ez zegoen euskerazko egunkaririk. Eta ez da mugikorrik ere. Eta hasierako mundua azaltzeko idazleen referentzia zen, 19. mende bukaerako eta 20. mende hasierako antzerkigintza. Antzerkigintza ez da telebistan. Zer, antzerkian dabilen aktoreak hitz egin behar du atzeko errenkakoak entzuteko moga. Baina telebistan ari denean, dauka kamera bat eta arpegiko bizar guztiak ikusten zaizko.
Eta orduan itzei behar dut poliki gaina, enkuadrea hemen bukatzen bada, 2 zentimetrora dauka horako mikrofono katxarro bat, kaleko edo zein auto harrapatzen duen. Orduan, modulazioak eta gauzak eta izan behar dute oso finak, oso normalak, oso naturalak izan behar dute. Marruak gazten baldin bada edo euzin gauzak dana ikusten da telebizta. Bueno, horrari nintzela. Bueno, elkarrizketa zailaren gana hori da. Orduan, zer egin da? Hizkuntzak, eta bukatuko dut, nekin eta gero igual gauzak aldetuko duzu. Telebistan badaude 5 bat hizkuntza edo, ez da gidean 5 edo 6, hori teoria horiek dara asmatuta daude. Eta bat da hizkuntza. Hizkuntza bat da kamarak ematen diguna, beste bat da mikrofono ematen diguna, beste bat da aktoreak ahoz sartu duna, beste bat da musika, beste bat da azaltzen diren idatzizko testu guztiak. Eta horiek dira publizidadiak, edozein paper izan liteke bat ematin dalako jaiotze bat behar dugu, jaiotze zera bat behar dugu, agiri bat, eta horako mila gauza, artikuluak azaltzen dira zean, egunkari erakurtzen ari bat dira, artikulu horiek egituratuta daude eta guk ikusi egiten ditugu. Ez da etortzen aktoria nahiako egiten dugu, ikusi egiten dugu, bai mugikorra ikusten dugu, egunkaria ikusten dugu, eta horiek, formato horiek guztiak, zaitu egin dira, titularrak dira, azpi titularrak dira, eta horta. Hori guztiak berrizetatzen egin. Eta, esan duana, hori guztiak egin behar izan da, asmatu, baina, abiadura izugarren dian, eta orduan bukatzeko, prozesua esplikatzeko zeinan bibliatik bukaerara, guk elkarrizketatzailea fasera iritsitakoan, tratamendua, bihurtzen da elkarrizketa. Eta hor, sekuentzi bakoitzak, hor, 20 segundu irauten duena pantalla, bueno ez urra esaten, minutuak ego izan dituzke, bikuak ere bai. Horietako bakoitza, hori guztia garatu behar da zen paperia, bai? Hori egiten du elkarrizketatzen. Hortarako, esan dudana, erabaki behar da aurrez, norekin nola hitz egingo duen, ze personajek, ze erregistroa erabileko duen. Eta hori egiten genitu holako kuadro batzuk. Jartzen zen zera personaje zerrenda ezkerrean, personaje zerrenda goian, eta burutzia. Honekin iketa, honekin zuka, honekin tal. Zein da izpidea ikakoa eta zukakoa? Hor faktore pila bat daude. Gertaliteke faktoriak ezkakitia. Egienetan faktoriak etortzen dira ika ez dakitela. Ika nunik hasi gara. Hezkuntza garatu dugu, baina ez dago eskola bat, ikari erakuste duenik. Ni hori aberrazioak diritzezak, ni asarte denez horrekin. Bigarren denbora, teno dakigu ni naiz, iaiz, iaiz hori, nunik azteak, nork erakusten du. Ez dago eskola bakar bat erakusten duenik. Euskal Herri osua. Eta dauzkagu pedagogo guztiak, daukagu egundoko montaji egina, eta unibertsitatea ino iritsi gara, norbaite. Baina ez da ino ez dira erakusten iketarik. Goenkale hasi zenean, iketako aliz taula egin gabezen. Eta idazle taldiak egin zuen taula bat. Konturatu zirelako, erabili behar zela hizkuntza
hurbilekua da. Naturala egin nahi bazen, hizkuntzak nahastute bile behar dut, hizkuntza hori bizigi dago. Kontua da iketa bizigi dago. Baina Euskal Herri zati handia den ez dago iketari. Orduan, haiek egin zuten, adizpalak du. Eta handik 1000 hilabetera edo, haiek egin eta 1000 hilabetera edo, Euskal Zendiak atera zuen iztegi batuaren praktikoan. Orduan segin zuen duen kale. Sartu zuen Euskal Zendiko personaje bat Goen kalera joan zen, eta ikastaroak eman zen. Handik aurrera Goen kale izan da, Euskal Zendiaren adiz paradigma erakutsi duen bakarra. Eta da, baina horrek ez da existitzen ino. Ez da existitzen ino. Goen kale existitzen ez duen bezala. Baina iketa Goen kale baina natural hori, bai? Orduan, egin du hizkuntza natural bat. Iketak. Eta atzarriko zeak berdin, eta esan duena Euskal Herriak. Orduan, Euskarri bat eta Euskarri horri erantzi hau da zera guztiak, adar guztiak, eta egundoko zuaitza daukagu. Eta esan dudana, azkeniko zein da helburua, ahozkoa, zein da helburua, musika. Hizkuntza bakoitzak musika bat dauka, eta euskarak musika bat dauka. Eta hori da, nik egiten nuen lana, eta belarriak. Orduan, eta zein izan da arrakasta Goen kalena ere. Zein izan da alegina, ez desafinatzen. Ez desafinatzen. Orduan, zein da zer egin du? Montatu dut orkesta handi bat. Hale eta handi. Hale eta instrumento gehienak. Ez da gauza, bera, albistegi batian, hola bat, larri, anaurrian da gana, irakurtzen nahi dala igarri, eta instrumentu bakarra da. Bi bosteta abesten badeu, pixka politu izatea. Iruta abesten badu, asko politu. Eta jartzen badu, instrumentazio guztia, eta jartzen badu koro handi bat, baina hori bai, denek pieza bat behar dut. Ezin da bakoitza bere ikasa ibili. Bai? Ezin zaio dutzi instrumentu bakoitzari desafinatzen. Eta hori zaitu da Goen kale. Hobeto xirotengo zuen, edo okertxio, baina euskara arduradunaren aldetik, elkarrizketatzaileen aldetik, eta aztu zaitez edatea gauza bat, elkarrizketatzaile idazte zutenian, idazte zena, gioia, gainetik, etortzen zen handu, eta horraztu egiten zuen. Eta handu horren ondoren, nik horrazten. Esan ere, bateratu egin behar dira zen, gioia. Horregatik denek pieza bat behar dute. Ezin du gertatu gioi batean esatea gauza bat eta hurrengoan, hurrengo segidakoan hor eten bat sortzi. Danak harien behar du. Eta gioia talde lana da. Hasi Pedro Engandi eta Plator arte talde lana da, etzetik. Eta ez bakarri hizkuntza arduradunena, ze han soinukoa mikrofonoa daukanak ark ondo harrapatu behar du aktoreak esaten duena. Eta orduan aktoreari esaten dio ez aldeik, zera, mikrofonoan ontutik, eta hemen esan gauza bat, edo han esan, edo alde batea esan, edo bestea esan, ez da gauza berat. Danak du eragina. Bai, kamera nun dagoen, bai aktoria magarri behar duen, eta orduan mundu guztiak du zer esana gioia buruz. Eta gero, etengabe aldatzen da. Etxean idazten da elkarrizketa, baina Platora iritsi danego edo kanpoan grabatu izan unien Tolosan eta gioian guadera nahi duzu, baina grabatzea zongarenen eurik edo ospakizu berezi bat daukagu, eta
gioian daukagu bisigua jateko. Junge arraratzea eta zerak esan digu, atretzokoak esan digu, ze bisigu eta ze binarre, tortilla patata etzio gehiago. Zera, komedorian etzio beste. Eta tortilla patata, horre, zer zara edo? Ba, igual gioi hartan konpondu ditek, baina igual lau bost gioitan konpondu behar dela. Orduan, denak berarina. Idatzi dugu, eta ezken konturatu, ez kapinoa daukagula esan dira polita da. Baina, nork ahoskatzen duen eta baldin bada esetaz eta gerizte ez dituena, orduan aldatu egiten da esan dira, antxe berta. Errarela, itxeiten aktorea da baldin bat gaizki ahoskatzen duena, eta daukagun dugu katramila zean. Ba, aldatu egiten du. Hizkuntza dago, interpretazioaren esanean. Inoiz ez du, hizkuntzak ez du haintzen. Hor badago akatzen margen bat, eta horren barruan, pentsatu, imaginatu aktor bat nehar bizitan, eta errelatiboa gaizki zentura. Zein du. Errelatiboa ondo zanazi eta lau malko horiek kendu. Ba ez, malkoa gehiago alio dute errelatibo txarra. Gero beste gauza bat, oso hizkuntza gutxi dago gaizki. Ez da perfekzioa, ez da gramatika, eta ez da literatura. Zer moskotuta dagoenean bat, ez du ondo hitz egiten, personaje batek, izan litegi Imanol Alkatik, hitz egiten du ondo, totope, bere goz horrekin, moskortu egitza eguta, ez du, eta gaizki hitz egiten. Eta edo jo duten bat, edo negarreztarian bat, eta hori danak kontzienteki aplikatzen dira horrela. Eta baten bati gaizki erainaztera, gaizki hitzegi nagaztera ere elkarrizketatzailearen lana da. Hori guztiak dira, munduan danetik da, honetik, txarretik, iztun honak, txarrak, ondo hitz egiten dutenak, eta gaizki hitz egiten dutenak. Hoxe. Serierik onenekin, pentsatu. Serie honenekin gertatzen da bezala, denbora joan egin zaigu, beraz, publiko esadoka galdera berezirik nik, azkeneko galdera bat utziko nizuek. Hirurok aritu zarete, existitzen ez diren herriak, munduak sortzen. Zuk Gareth Kunderi sortu duzu, Kunderi da, ez da? Kunderi. Eta zuek biok sortu duzu Arralde. Hizkuntza gutxituak ditugun herriok, batzuen ustez existitzen ez garen herriok, behar ditugu existitzen ez diren herriak sortu, fikziozko leku batzuk. Ze funtzio betetzen du kultural, psikologiko, zergatik behar dugu horako zerbait. Baina hasiko naiz ni, hortan inoiz ez dut pentsatu, behitxu, gure, baina oin pentsatzen agian beste ikuspuntu bat edukiko dut, baina egia da, fikzio maila munduan tendentzia justo kontrakoa da, eta hau da, kokatzea fikzioa leku konkretu baten eta hortik ateratzea mundu bat. Ze guk sinisten dugu, empatia sortzen da, bazakit, estatu batetako herri batekin, ze hor gertatzen dara, leku guztietan gertatuan da. Baina justu gure fikzioan kontrakoa gertatzen da, eta guk sortu behar izan dugu Arralde bat, ero zuen herri bat, eta agia da, eta Txirikuk esan du, agian beharrezkoa dela hori eukitzea, benetan pentsatzeko posiblea dela holako herri bat eukitzea, ezta? Eta gure kasuan lagungarria izan da hori eukitzea.
Eta oinarte, nik beti defendatu izan dut eukitzea leku konkretu bat gure historia jorratzeko, eta beti serie berri bat gure artean betzatzen dugunean egiteko nik beti izaten dut zergatik ez dugu gokatzen leku konkretu baten, baina agian oin pentsatzen eta gaur nire ikuspuntua aldatuko dut zen. Egia da, lagungarria dela, eukitzea ispilu baten moduan leku konkretu bat existitzen ez dana, pentsatzeko posiblea da eukitzea horako herri bat. Bai. Nik esango du gauza bat. Nei etzea gustatzen euskaldun berri eta euskaldun zahar eletzea, baina hemen ulertzeko erabili. Hizkuntza hegemoniko guztiek daukate ikus-entzunezko potentia. Orduan, horrek esan nahi du, hizkuntza guztiek behar dutela ikus-entzunezko indartzu. Eta gure kasuan, gure euskalkiri edatuena da euskara ama hizkuntza ez duena. Orduan, ama hizkuntza euskara ez duen euskaldunak referentzia behar ditu. Eta referentzia horiek daude ikus-entzunezkoetan. Ikus-entzunezkoak mundu oso bat lantzen. Besteak, zuzenekoak eta albistegiak eta horiek ez dute mundu bat osatzen. Behar dugu sentimentuak mundu oso bat behar. Eta referentziak. Eta euskaldun zaharrentzat izan behar dute referentzia, zekoen kale gaia da egunerokotasuna. Esan du Pedro, aitaren etxea ari dira ematen. Aitaren etxea hila dago. Aitaren etxea juntzen. Aitaren etxea ez dugu ezerra aportatzen. Aitaren etxea zer aportatzen. Aitaren etxean zer da kontu egin beharko hizkuntzaren aldetik. Bazaitu behar dena da, garai hartan nola hitz egiten zen. Baina garai hartan hitz egiten zenak gaur ez dugu. Gaur egun behar dugu gaurko hizkuntza. Eta gaurko hizkuntza da hor formula da goen kaleren formula. Eguneroko gauza arruntak eta egunerokotasunean errealidade benetako bat planteatu. Arazoak eta bizitza arruntena. Maite minak, azarreak, erreferentzibileak behar ditu. Well, can I just first say how interesting that was to listen to you both, and indeed how similar so many things are, not only to the production of Pablo Cum, but to the kind of things that inspire and also worry us. In terms of the question being asked, there's a slight difference, I think, between Cwm Derry, which is the fictitious village of Pablo Cum, and yours, in the sense that it was chosen in a place which at the time was 90% Welsh-speaking, where it was possible to live your entire life throughout the medium of Welsh without speaking English, apart perhaps from the odd phone call. Now, the situation is very different. In Wales, there is a problem of language transfer, actually specifically in that area where Pablo Cum is based. It's undergone a decline of 10% in the past 10 years. Also, for the first time ever, the figures were released last week. There are now more people who speak Welsh whose first language is not Welsh than whose first language is Welsh. So if we say Galestar Beria, we also for the first time in our history have more Galestar Beria
than Gaisar Sarah. So, just as in thematic ways, the stories and themes explored in Pobl Cwm have changed as Wales has changed, then also the use of language. I think when Pobl Cwm started, there was still this idea that the Welsh would be natural, but also to a certain standard. It was perhaps an old-fashioned idea, perhaps relating to the importance of the literary language, that you should actually give some kind of standard, although in a dialect form, but still some kind of standard. I think certainly by now the move is to create dialogue that is alive. As I could very much kind of chime with what you said. And interestingly, what Pobl Cwm has done is not create, it has created a kind of pseudo-dialect, which is actually based in that place. But in order to overcome the fact that we don't have, there's no such thing as Batua. We don't have Batua, we just have kind of dialects, but which are mutually understandable and are far less different than the Basque dialects. What we have done is actually introduce characters from other parts of Wales. Okay, so there's somebody from almost every part of Wales living in Cwm Derry, in this village, which is totally unrealistic, because if you actually went to where it exists, then most people would come from there, and the only people who wouldn't come from there would be English, and most of them don't speak Welsh. So in order to reflect, in order to kind of create a kind of linguistic family, individual characters have been brought in from other parts of Wales. And also, what you said was also very interesting about the register, that now register is also very important, because you want to portray how people actually speak, not as we think they should speak, but as people speak. So we have many people in Wales who can speak Welsh, but perhaps haven't got the confidence. We have many people in Wales who have gone through Welsh medium schools who can't understand a strong dialect. So the different shades of Welsh are now represented actually in different characters. So we have characters who speak the strong pseudo dialect. We have characters who've learnt Welsh. Funnily enough, the character who spoke the most correct Welsh is somebody who's learned Welsh as an adult. And we have characters who speak grammatically very poor Welsh, who mix a lot of English words into their Welsh, and actually we've just introduced a brand new character who doesn't speak any Welsh, or rather, she understands Welsh, but she can't or won't speak it. So I think that's how kind of we've kind of approached it, or rather, that's how yeah, that's how it happens in Pobl Cwm. So yes, no, it's not real. You can't find a town like that in Wales, but it's still represented enough for people to believe it. Publikotik badakazue galderarik, edo pakean etxiko duguz? Goenkale desagertzen denean, ezerik ez du Goenkaleren lekua. Txau, pixka bizoa, ez que bestela Mariak izan zaitu entzun. Goenkale desagertzen denean, eta beste seriaturik ez du bere lekua zen. Galdera, zuek kantatu duzun galdera, ea fikzio seriatuen orena landu den, edo pasatu den, eta horren ordez jarri daiteke, edo oraindik badago esperantzaren bat, beste fikzio zeratua asmatzeko, eta nola plantatzen, nola plantatu horren bai. Bueno, ez baterako, nien dago beste seri baten orain lan egiten, urtarretik aurrera ebilituko dana.
Goenkaren testigantza hartu nahi du serie honek, ez dakit hartuko duen edo ez dakit arrakasta hartuko duen. Bai, gertatzen da serie honetan herri konkretu baten dala mutikun, baina bai horre drama eta komedia jorratzen dira Goenkalerekin egiten zan moduan. Baina nik alpatu nahi duena zan, nik uste dut EITB-ko jabeek eta nahi dute fikzioa egitea. Nik uste dut benetan nahi dela euskerazko fikzioa egitea eta horren garrantzia bai ikusten da. Baina zer gertatzen da eta zein da niretzat arazoa eta edo sortuko da problema hor, audientzia aldetik ez badago aitzakirik hainbeste diru gastatzeko hartzea erabakia ez egitea fikzio gehiagorik. Eta niretzat hori izan alda, oin daukagun oztopo handiena eta nik uste bai asmoa dela egitea gero eta fikzio gehiago, ze batez Aitaren Etxearekin gertatu da moduan. Nik uste dut Aitaren Etxea arlo askotan oso pauso handia izan da aurrera, tekniko mailan oso aurrerapen handia izan da, gidoigintza mailan ere, horre kontatzea 50. historio bat oso importantea izan da, baina audientziak ez du lagundu. Eta, ez dut uste Aitaren Etxeak egingo duen beharren denboraldi bat. Nik egiten ari dudan serie honetan, ez dakit ze gertatuko dan. Baina bukatzen bada, nork hartuko du erabakia gastatzeko €1.000.000 serie baten reportaje bat egiten baduzu €15.000 balio bat du. Eta nik badakit beharrezkoa dela eta gu pentsatzen dugula denok oso garrantzitsua dela egitea serie bat. Baina niretzat hori da arazoa. Zein ikertzen bat azaien, agian humorea edo bat azaien nire espezietan? Behitxo, nik pentsatzen dut hor agian arazo nagusiena ETV berak dela. Eta zer gertatzen da, nik uste dut ez duzula egiten kate bat produktu batekin. Kate bat izan behar du produktu oso bat. Eta zuk bakar bauzu aukera ikusteko kate bat gauez, gaueko 10:00 eta ja ohera joateko puntuan zaudenean eta zure asmoa bada beste kateetan emititzen danarekin konpetitzea, hori zure eremua bada, nik uste dut hor zehozer gertatzen dara. ETV batekin arazo bat daukagula, hori argi da garbi ikusten da. Arazoren bat nik uste dut dala hori, egunean produktu bat baino ez dagoela. Ez daukagula ohitura etxera joatea eta batean gure lehenengo katea izatea ETV bat. Ze pentsatu behar dugu denok ze katea da, guk jartzen dugun katea zein da, telebista pizten dugunean, eta kate bat ez bada ikusten, zuk hor jartzen dozuna, ez da ikusten, bez. Gaur egun zen da ikusiena ETV baten, ETV baterako inpernu handitzi, erritziki inpernu handi. Bai, horrek arrakasta dauka, baina zenbat ikusle dauka programa horrek. 20.000 pertsona ikusten dute. Gehiago ez. Ez dakite orokorrean hartu behar dan erabaki bat izan behar da. Problema niretzat ez da fikzioa ez. Niretzat problema da katea. Ez dakit. Nik ez daukat izen bidea hor, ez daukat soluziorik ez ezer, baina agian zuek zozeko.
Hontaz denok ditzen aldugu eta denok ekian dugu iritzi den bat. Lehen esan dut, estrategia gautua. Goenkaleaz izenean ere berdinatzen entzute zituzten hasian zuek erotuta zaudete hori ezin egin, eta orduan behar du benetan estrategia hori pentsatuko duen jendea eta eginak izan dut. Eta bukatzeko beste gauza bat. Pentsatu aldugu ETV bat ez dela ikusten euskeraz dalako. Eta nik uste dut hori pentsatzen badugu okera gaudela. Ze esate baterako, Euskal Herratia asko entzuten da. Pasaren asteburuan zer nolako arrakasta eduki duen Durangoko azokak. Hori berria irakurtzen da. Guk badaukagu nolabait mundu bat euskeraz, eta demostratuta dago hainbat eta hainbat produktuak badutela arrakasta, baina telebistak ez du. Nik ez dakit zergatik, agian garestia dalako, ez dakit. Ero konparatzen dugun, guk egiten ditugun programak beti dira beste kateetan egiten dira bezalakoak, eta beti atzean datozelako, ez dakit, hor usten dut. Bakarrik bi gauza. Batetik eskerrak eman, zeueri momentu honetan zuzenean, eta Goenkaleri, neu Goenkale zalea morratua izan naizelako, da Durangoko azokan ere esan dizuet, azkenengoko 3 kapituluak bertan ikusi nintzulako, ezta. Egiz esan oso interesgarri zera, da bertan daukagu berbagitzi egin dugu, baina Zagirlanda bidea aditua da, nola ikusten dugu Euskaldunok telebista, da horretaz igual beste bai inguru bat enbiako dugu aurrera, ezta? Baina benetan ikuste dut hor, eta ez dut lusatzerik nahi, baina uste dut ere gure seme-alabek eta beste modu batera ikusten da dela telebista. Telebista gitxiago ikusten da, askoz ere, eta gure etxean, behar bada pertsonain nagusi, Maria Luisa izan zen moduan, igual hori galdu eginda Goenkaleren ibilbide luze horretan. Baina egizia da, hemen ere transmisioa zorbain biango dugu, gero beste modu batera ikusten da, oso bitxi ikusten dure gure etxean entzat telebista, eta bada hori. Baina, behar bada, ez da hori igual ikusi mirako litzke da, pena bada ez dakulako aztiri, baina uste dozen errek zehozer ezako lenkela honetaz. Bueno, hori oso guztua bertu komentzen zuekin berbetan, baina nik uste dut badela garaia izteko, tantu wrap-up. Eskerrik asko bitu zaraten guztioi, eskerrik asko agatzean lan isila edo zain isile egiten ibili den Maria Korenari, eta eskerrik asko zu bilerunoi, benetan plazer handi bat izan delako. Esker.